Daniel, hori gara, ongi etorri. Eskerrik asko. Ze moduz gabiz, ondo? Oso ondo, bai. Txertoa hartu eta zuzenean elkarrizketara. Bai, bigarren txerto hartu eta hemen nago. Momentuz ondo. Momentuz dana ondo. A ber zelan guazen. Zein izan da, zein jarri dutxue? AstraZeneca. AstraZeneca. Eta bigarren, orduan da, irakasle zarelakoia pauta osatzen dozula, ez? Hori da, bai. Eta zelan bizi izan dozuzuk, egondan polemika hau guzti hau, AstraZeneca edo Pfizer, azkenean zebok izan zarete erabaki behar izan dozuenak bata edo beste. Arduratuta egon zara, edo zuk zelan bizi izan dozu? A ber, egia esan arduratuta egon naz. Azkenen finean ikuste dut hiritarrok ez garela gai erabaki hori hartzeko. Eta nik AstraZeneca hartu dut, ez dakit nire kuadriako bat medikoa dalako eta esan zidalako, hobeto AstraZeneca hartzen badozu, baina berez ez dut ziurtasun osoz hartu. Eta uste dut hori beste leku batean hartzeko erabaki bat dela, ez dela utzi behar norbanakoaren hori da, esku. Bueno, esan dugu, atera da, irakasle zara, heziketa fisikoko irakaslea. Bai. Janireren klasetan ere skatea presente egoten da, edo oraindik ez da hori iritsi? Bai, beti egoten da presente, bai. 3 hilabete bakoitzean aukera ematen diet skate unitate bat egiteko. Bai, normalean bukaeran egiten dugu sari bezala, oporrak baino lehen. Eta zelan hartzen dabe ikasleek, gustora pentsatzen dut, ez? Bai, ez da skate bakarrik egiten dutena, baizik eta irristak eta saioak egiten ditugu. Orduan aukera zabaltzen diet skatea ekartzeko, ze guk eskoletan ez daukagu materialik hori aurrera emateko eta etxetik ekartzen dituzte. Orduan batzuk etortzen dira horre skuterrarekin, beste batzuk patinekin, baina, esan behar dut aurten nire 6. mailako ikasleen 189 skatearekin etorri zela ja 2. hiruilekoan. Eta irakaslea arro baino arroa. Hombre, oso pozik. Eta zenbat, ez dakit, orkatil bihurritu eta ukondoko kolpe eta konpondu behar izan dozu ez? Bai, batez ere orkatila, bai. Asko, bai. Hori da gehien lesionatzen dena, skatearekin ibilitakoan? Nik bai izan ditut sarri orkatilak hori bihurtuta, ez lesio larriak, baina bai, eta batez ere udaberrian gertatzen zitzaidan, ez dakit klima aldaketa gaitik edo, baina egon nintzen urte askotan udaberrian orkatila lesionatzen, bai. Orduan irakasle zara, skatearen, zentzu honean, pozoi hori sartzen diezu zure ikaslei, eta skaterra ere bazara edo skater ohia esan beharko genduke? Edo inoiz skater bat ez da inoiz skater ohia izango? Ez, nik uste dut skaterra betirako naizela eta izango naizela. Eta skater bat bilatzea zaila dela. Azkenean skatea beti izango da gure bizitzako zati bat, naiz eta lehian ez ibili gaur egun, edo nire egunerokotasunean ez praktikatu lehen bezala, baina bai dela nire bizitzako zati bat, nire kotxean normalean skate bat eramaten dut, eta askotan herritik eta skatearen gainean mugitzen naiz. Bai, orduan oraindik ere, normalen ez dakit, baina sarritan bai. Bai, ia egunero, bai. Batzutan garraio bide bezala bakarrik, ez naiz pistara joaten hori trukoak egitera eta hori, baina bai erabiltzen dudala, batzuk bizikletan joaten diren moduan, ni skatearekin sarri ibiltzen naiz. Eta nola definituko zenuke? Esango zenuke kirol bat dala, beste kirol bat, jarrera kontu bat be badala, inkluso janzteko estilo bat be badala, ez dakit, zuk zelan definituko zenuke? A ber, hor gauza asko daude, ez? Janzteko estilo bat ez dakit, baina markak oso sartuta daudenez skatearen munduan, azkenean markak egin nahi dutena saltzea da. Eta horretarako, modak asko markatzen digute. Eta beste alde batetik, kirola den edo ez den hor badago nahiko polemika, ez? Nire ustez ez da kirol bat. Nik ez dut bizi skatea kirol baten moduan, ni futbolera
urte askotan jolastu izan dut, eta futbolean zuk entrenamentu bat jarraitzen zenuen aste arte eta ostegunetan, eta hemen ez dago, bueno, ez egoen orain ja profesionalizatzen hasten da, eta ja kirol bihurtu da, baina nik bizi izan dudana, ez da kirol baten moduan entrenamendua daudela, entrenatzaile bat daukazula hobetzeko eta horrela, osea, izan da gehiago lagunekin gozatzeko, eta egiten zenituen aurrera pausoak lagunekin kalean izaten zen, inongo ordutegi barik. Erroparen esaten izun, guk gaztetan, nik egia nire ezagutzen dut, bakion ikustetik, eta guretzako zen bakioko skaterra, ez? Eta nire skaiteko referentea, ez? Ezagutzen hauen skaterra. Eta orduan komentaten zan nik ez dakit hau egia dane. Zuok zenutela patrozinatuta marken gaitik, eta orduan eukiten zenituztela adibidez, gure hainbeste gustatzen zizaizkigun zapatei horiek eta doain da holan. Eta nik ez dakit hori egia dan, baina zen kriston inbidia. Eta beti komentaten genuen. Ez dakit egitik badaukan. Bai, hori egia da, eta egia jarraitzen izaten du. Nik oraindik horrelakoak ditut, bai. Eta gainera, guri batzutan ematen zizkiguten zapatillarik adierazgarrienak kalean ikusteko, ez? Eta batzuetan esaten zizuten are gehiago, eraman behar dituzu hauek, ez dakiz txapelketara, nahi ditugulako erakutsi jendaurrean. Jakin dezatela, gure kuadriarekin funtzionatu zuela. Ordain saria, eskatu beharko du. Eskatu, gu begiratzen gendula. Bai. Baina esan didazu gero aparte hori, kirolarena, kirol bat edan, ez edan, eta aipatzen dizun bai jarrera bat. Beti izan dalako apur bat, ez dakit, kaleko puntu bat eukiduelako, apur bat transgresorea, ez da, badauka beste ukitu bat, skatearen munduak. Bai, azkenean skatea kaleetan jaio zen, eta kaleko modalitate bat da. Kasu batzutan, segun eta zeinen gaitik, inkluso apur bat gaizki ikusia ere bai. Bai, eta oso gaizki ikusia zen, ni 80ko hamarkadan ja skate baten ibiltzen nintzen, eta zuk imaginatu, neska bat, 11 urteko eta 10 urteko neska bat, skate baten gainean egunero eta mutilez inguratuta, ematen du zer esana. Eta gainera, esen ondo ikusten, orain gero eta hobeto ikusten da, eta nik uste dut ere udaletxeek eta entitate publikoek gehiago babesten dutela gaur egun. Baina lehen umentzako joku bat bezala ikusten zen, eta nik uste dut oraindik ere kutsu hori hor dagoela, ez dela guztiz desagertu. Bakion bertan hobetu zen, apur bat behintzat hobetu zen, ez? Skate egiteko inguru hori eta? Bai. Orain berriztu egin dute, adibidez, baina oso sarkituta egon da urteetan zehar. Ni bakiokoa izan da askotan beste pista batzuetara joan behar nintzen, zen ni lehiaketetan ibiltzen nintzen garaian oso txarto zegoen, baina egia da ni bakion bertan hasi nintzela skatea egiten. Egon zen boom antzeko bat 80ko hamarkada inguruan, eta udaletxe guztiak hasi ziren skate parkak eraikitzen, baina gero ez zituzten zaindu. Eta horrelako, ez dakit, kirol edo aktibitate edo bizi estilo edo zein modutara deituta, baina orain olimpiko bilakatzeak ez dio apur bat esentzia ere kenduko? Bai, hor badaude iritzi kontrajarriak, eta batzuk ez daude joku olimpikoekin ados, horrezegaitik, bere sarma galdu egingo delako. Baina, ikusi behar dugu bestalde, skaterrak profesionalizatzeko bidea ere badela. Eta diru laguntza askoz gehiago jasoko dituztela, instalazio aldetik ere asko betuko garela. Orduan hor, bi iritzi ezberdin daude, bai. Kasu oso apur bat erdibidean, ikusten diozu alde ona eta alde txarra. Bai, nik alde hon asko ikusten dizkiot, baina bai ikusten dut hori zuk esaten duzuna, sarma hori galdu egingo dela, umeak jasiko dilako lehian, azkenean joku olimpikoetan truko batengatik ematen dizute 2,89 eta puntuak gehitzen joan behar zara. Orduan skatea beti egon da lehiakortasunetik urrun, eta orain dena lehian oinarrituko da. Beraz nik uste dut hor bai umeekin eta gazteekin guk bizi izan dugunaren
kontzientzia bat eman behar diegula. Beraiek jakiteko jatorria zein den, azken finean. Izan bez, skater asko dago, lehiatu ere ez dena egin, ez zuelako nahi, ezta? Bai, asko daude, bai. Txapelketekin eta, etzena identifikatuta sentitzen, edo etzena gustora sentitzen lehia kontzeptu horretan, eta horregatik etzena joate. Bai, eta gainera skater famatuak izan dira, eta marka oso garrantzitsuetan egon dira skatean, eta egiten dutena da, mundutik bidaiatu, bideoak editatu, argazkiak atera aldizkarientzako, baina bere haien kontratuetan hor sartuta dago ez direla txapelketetara joango. Jaketa olimpiko egingo dan, aipatu dezagun apur bat, zelan baloratuko da, zelan puntuatuko da, ikusten dugunean, Olimpiadetan Tokion skatean ari direla, zertan fijatu behar gara, edo zer baloratuko diote? Nik ez dakit oso ondo zelan izango den, badakit bi modalitate egongo direla, bat izango dela park, deitzen dela rampakoa, eta bestea street, kalekoa, eta rampan uste dut, ronda bat egin behar duzula 45 segundu ingurukoa dela, eta jausten bazara, bertan bera gelditzen dela. Eta gero streetean ronda bat egiteaz gain, gero badaude truko, 5 truko solte uste du direla. Orduan hor ja erabakitzen da, eta zuk ere jokatu dezakezu puntuazioekin, ze puntuazioak zuzenean ikusten dituzu. Badakizu zenbat puntu dara matxasun, ez da? Eta zu badakizu besteak zenbat puntu dituen, eta orduan ja zure azken trukoa falta bada, badakizu zenbat behar duzun bestea gainditzeko. Orduan gehiago arriskatu dezakezu edo gutxiago. Orduan bat izango da erlojuaren kontra, ez? Zeinek azkarren egin, eta bestea gainera puntuazio horrekin, eta... Bai, horregatik esaten dizut, lehia, terriblea dela, guztiz lehiakorra izango dela. Eta da, orain klasifikazioak egin dira, nik apur bat jarraitzen ditut, ez gehiegi, baina bai, zuk badakizu besteak zenbat egin duen, eta orduan estrategia hutsa ere bada. Apur bat surfetik atera da hori, ez? Edo hori surfean ere bada holan, ez? Badakizu zenbat puntu behar dituzun momentu bakoitzean urrengo... Bai, horrela da, bai, surfa nik ezagutu dudanetik ja lehian sartuta zegoen. Nik ez dute ezagutu asko surf freelance hori, baina... Eta arrobi aldetik eta zelan gabiltza? Oso ondo. Oso ondo gabiz? Bai, gero eta gehiago, Euskal Herrian gero eta gazte gehiago daude, eta oso gaztetxoa, 12-13 urte bitartekoak, eta oso maila handia dago. Eta batez ere izan daiteke, skate eskola asko daudelako gaur egun. Eta hau orain dela urte batzuk izan balitz? Niri ja... Japoniera ikasten ibiliko zinateke momentu honetan, edo... Bai, hau beste garai batean izango balitz, argi dago saiatzen egongo nintzatekeela, baina, jarrapatu nagusi eta ja beste kontu batzuetan sartuta. Orduan, zentzu baten pena ematen dit bai, baina, bizitza nik egin nuen eta bizi izan nuen. Zu izan zinen besteak beste 6 bider Europako txapeldun. Bai. Hasieratik hasita. Eta dana hasten da, zure anaiari segika edo esan dezagun, ez? Zure anaiaren inspirazioa jarraituz berak ere patinatzen zuelako. Bai, ni kirol asko egin izan ditu nire bizitza osoan zehar, eta batez ere futbolean ibiltzen nintzen, baina bai egia da, nire nebak skatea egiten duenez, beti egiten duzune nagusiak egiten dituen gauzak, ez? Ohitura hori daukagu neba arreben artean, eta orduan bere inspirazioz edo bera ikusita, justo bakion eraiki zuten pista eta hasi egin nintzen. Baina, gero dena suertatu zen modu inkonstiente batean. Hasten zara berekin, skatean, eta suportzen dut bere lagunekin edo, esan duzuna gaitik, lehen esan duzuna gaitik, neskarik eta esalako patin batekin ikusten. Ez, gaur egun, behitu, justo atxogo nintzen mungiko pistan patinatzen, eta lau neska ikusi nituen. Eta hori lehen esan nien, hau lehen ezinezkoa zen. Ni nintzen neska bakarra, baina aia Espainia arrestatu osoan. Eta bai, horrela hasi nintzen,
Eta gero aurrerago eskaini zidaten Osegorrera joatea, nesken arteko lehenengoetariko txapelketa bat egongo zela Europa mailan. Eta ara joan nintzen apur bat ikustera ja zer zegoen. Osea, inongo, ez dakit, helburu barik. Eta han irabazi egin nuen, eta hor, klaro, justo Osegorren eta iparraldean marka guztiak hor daude kokatuta. Orduan hor ja gero hasi ziren deitzen, eta ja hasi nintzen apur bat Europatik mugitzen. Eta zuk momentu horretan zuretzako zerbait aldatzen da eta serioago hartzen duzu, edo filosofiak berbera izaten jarraitzen duzu zurezako? A ber, serioagoa zen, baina egia da nik nire bizitza normala egiten nuela, lagunekin, eta nik uste dut hori gaur egun ere horrela jarraitzen duela izaten, naiz eta profesionalagoa izan, badaude ja entrenamendu fisiko gehiago, batez ere igual euren gorputza gehiago zaintzen dute, gimnasio gehiago egiten dute, guk gure garaian gauza horiek ez genituen egiten. Baina ez dut uste gaur egun skate entrenamendu espezifiko gogorrak dituztela. Hori ez dut uste gertatzen ari gidenik, bai fisikoki gehiago, prestakuntza gehiago dagoela, baina bestea ere libre jarraitzen duela izaten uste dut. Zuk profesional izateko aukeran noizbait izan zenuen edo gertu ikusi zenuen edo baina honetatik benetan horretara dedikatu euneko eunean zure denbora guztia, aukera hori egon zan? A ber, lehenengo jakin behar dugu zer den profesionala izatea, klaro. Bueno, baita. Nik bai jasotzen nuela diru laguntza bat, patinatzeagatik eta txapelketa ezberdinak egiteagatik, eta garai horretan bai bizi ahal nuen diru laguntza horretatik. Baina, karo, nik banekien hori epe laburreko zer zela. Epe luzerako ez dizu ematen aurrezteko adina diru, orduan nik banekien horren ondoren zer egin behar nuela. Orduan nik jarraitu nuen ikasten eta lanean hasi nintzen, irakaslea naiz, eta garai hartan hartzen dituen jardunaldi murriztuak. Ni hezkuntza publikoa nago, orduan puntualdetik berdin puntuatzen nuen, baina lan orduak gutxiago ziren eta ematen zidan bidaiatzeko adina eta entrenatzeko bai. Baina esan nahi dut agian momenturen baten planteatu zenuen, igual, estatu batuetara baldin banoa, igual beste dimensio batera pasako naiz eta baldintzak beste batzuk izango dira. Ez dakit, Bai, a ber, aukera bat da, nik ez nuen hori nire buruan inondik inora. Eta uste dute bide zaila dela, eta arrakasta lortzeko oso zaila dela. Estatu batuetan badaude oso skater famatuak eta ez dira profesionalak euneko eunean. Orduan hori lortzea oso zaila da. Eta horre sartzen da, lehen esan dugunez, moda kontuak, agian ez dakit, skaterra bazara eta modelo itxura badaukazu eta igual marka potente bat ekartzen zaitu eta hor alduzu diru gehiago jaso. Eske guztia batzuetan ez da skatea egitea bakarrik, gauza gehiago daude. Horrekin lotuta dauzkan beste gauza, ezta? Zerekin geratzen zara, zer eman dizu? Zure gustoko zerbaiten aritzeaz aparte, ez dakit bidaiatzea, beste kultura batzuk ezagutzea, munduko txoko guztietako jente ezagutzea, zerekin geratzen zara zu? Azkenean gaur egun naizena, eman dit, agian hori, bizipen guzti horiek gabe ezberdina izango nintzateke. Azkenean egiten ditugun gauza guztia gure motxilan sartzen ditugu, ez? Eta gero zure nortasuna eta zure izaera hortik eraikitzen da. Orduan nik uste dut egiten ditugun gauza guztiak onurak ekartzen dizkigutela. Nik lagunak baditut Holandan, hainbat lekutan, eta hori gainera oso gaztetxoa nintzen, ez? 20 urterekin mugitzen nintzen leku askotatik, eta hori bizitzea ez da ohikoa. Behin elkarrizketa baten irakurri nizun
egin zendula, uste dut, landetara edo izan zala, bidaia bat lagunekin, eta azkenean parkin baten edo bukatu zen dutela kanpiten da batekin. Bai. Kontau hori zelan izan zen, ze baldintzetan ziren lehenengo bidaia hori. Hor oso gaztea nintzen, hor ez neukan oraindik da baimenik, eta nire amak, niego nintzen, txapa izugarria ematen demora guztian, nahi dudala joan, nahi dutala joan, ikusi dut txapelketa bat eta nahi du joan, eta azkenean nire amak esan zidan, bueno, nik eramango zaitut, baina ni lanean nago, orduan gero bueltatu behar naz Bilbora. Orduan joan nintzen nire kuadriako beste 3 edo laure, bueno, kotxean sartzen ginena, 4 ginen. Laurekin eta txapelketako neska batzuekin hitz egin da geneukan, frantses batzuekin, beraien etxean egingo genuela lo, ez dakiz ez, azkenean ez ziren agertu, eta bai, parkin batean lo egin genuen, gainera izun bat jarri ziguten goizean ezin genuelako hor gure kanpai denda jarri, eta gero berriro amari deika gure bila etortzeko. Bai. Txapelketa behintzat ondo joan zan? Bai, irabazi nuen, hori, hor daukazu grina hori, berdin zaizula, nahi duzula edozein lekutara joan, eta motivazio estra hori daukazu berez barruan. Baina gero urteak aurrera egiten duten enean, nagia sartzen zaizu, nagusiagoa zara. Gero gauzak nik eman nituen 13 urte lehiatzen eta bidaiatzen, eta nahikotxo dira, bai. Leku bat, ez dakit bereziki markatuta geratu zaizuna, zerbaiten gaitik? Jo, Suitzara adibidez askotan joan naiz, askotan, eta oso leku polita da. Eta bai, horre oroitzapen onak ditut, han irabazi nituelako hainbat txapelketa, eta bai, horrekin geldituko nintzateke. Eta zerbait txarra, lehen aipatu dugulako, alde batetik ez zegoen oso ondo ikusita, batez behar zinen garaian, da gainera neska zinen, ia neskarik etxe bilen, esan nahi dut, momenturen baten arraroa zarela sentiarazi dizu norbaitek edo okerreko bidetik zabizela. Jo, beitu egia esan, zentzu horretan ez dut inoiz inongo zalantzarik izan, baina batez ere ikuste dut nire gurasoen babes osoa izan dudalako, ez? Eta azkenean zuk ikusten baduzu etxean esaten dizutela, bueno, zuri gustatzen bazaizu, jarraitu eta ez pentsatu beste gauzetan. Orduan hori sentitzen baduzu, zuk beste segurtasun bat daukazu barnean. Eta berez ez naiz inoiz sentitu, ez dut horrelakorik inoiz sentitu. Eta trabak edo zailtasunak, edo ez dakit trabak diren edo bakardade sentsazioa den, gutxi zinetelako, hori zu oraindik txapelketan eta aritu zaren bitartean ikusi duzu evoluzionatuz joan dala, hobetuz joan dala, ez bakarrik neska gehiago zeudelako, baizik eta mutilen pare jartzen zijoalako edo segokizuen tokia ematen zizuetelako? Bai, asko evoluzionatu du nesken skeitak, asko. Eta gero eta gehiago doa, orain ikusten den maila izugarria da, lehen zegoen mailarekin konparatuta. Eta nik uste dut horrek jarraituko duela. Janire Elorriagaren trukoa zein zan? Ez daki. Nola definituko genuke? Zein zan bere arma nagusia? Ez dakit, ni beti gehiago rampan ibili izan naiz, hemen Euskal Herrian rampa gehiago ditugulako. Eta oran truko bat, kifliak egiten dituen, egiten ditut oraindik, nahiko ondo. Bai. Ez que, behin zuri entzun nizun, esan zendula, momentu bat iristen da, gazteagoek egiten dituzten trukoak etzaizkizunak ateratzen. Eta orduan, hasten zara konturatzen, bagian gauzak aldatzen ari direla, holako zerbait izan zen. Eske trukoak ere aldatzen doaz, moda kontuak ere badira, batzutan eramaten dira trukoak, orain eskuarekin pilo bat, ni gazteagoan nintzenean ez ziren egiten horrelakoak, baina arinago bai, orduan erropak bezala trukoak ere beraien bilaka eradute. Baina orduan ez da gaitasun kontu bat orain ez zarela gai truko horiek egiteko.
da zure beste estilo bat dela. Bueno, orain ez naiz gai gauza asko egiteko. Baina, bueno, bai. Bueno, eta hemetik aurrera zer esan nahi dut, irakasle zara, eskeita ja txapelketetan ez, baina esan diguzu tabla beti maleteroan doala, kotxean doala, edo horrekin mugitzen zarela, eta horretaz aparte zer, adibidez, ama zara. Bai. Bi txikiren ama. Bai. Bueno, ez dakit beraiek zer egingo duten nahi dutena, inongo presio barik, baina, bueno, niri gustatuko litzaidake ezagutzea behintzat eskeita zer den, gero, nik lehen esan dizudan moduan, nik kirola asko egin ditu, nik frontoian ibili naiz, futbolera urte pilo bat jolastu dut, gero surfa ere egin izan dut, orain mendiko bizikletan ibiltzen naiz. Orduan niri gustatuko litzaidake ume kirolariak izatea, agian ez dut lortzen. Ze, bueno, badakizu, batzutan etxean ikusten dutena gero ez dut egiten, baina, bueno, bai, transmisio hori egitea polita izango zen, ez? Baina ikusiko dugu. Ikusiko dugu, eta jarraituko ditugu, Bakioko Ondo. Eskerrik asko, Janire, mila. Bai, zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.